Turismo bulegoa birgaitzeko lanak hasi dira. Lanak irauten duten bitartean, turismo bulegoak Beko Portalen eskainiko du zerbitzua. Eta Beko Portaleko zerbitzua gizarte eta kultura etxeko lehenengo solairura leku aldatuko dela jakinarazi dute Bermeko udaletik. Bermeko udala beraz, turismo bulegoaren eraikina birgaitzeko lanekin hasi da. Eraikinaren efizientzia energetikoa hobetu nahi dute eta bulegoaren digitalizazioan aurrera egiteko helburua dutela azaldu dute. Eraikinak gaur egun dituen energia galerak eta isolamendu faltak direla eta beharrezkoa du esku hartze sakon bat egitea. Proiektuaren barruan jasotzen da fatxada kanpoaldetik isolatzeko sistema baten bidez birgaitzea, baita fatxadako elementuen egokitzapena ere, hala nola balkoiak, teilatu hegalak edo bestelako osagaiak Bermeko udalaren arabera. Lanen aurrekontua, 426.884,15 eurokoa dela adierazi dute, eta horiek egiteko jasotako diru laguntza, 450.000 eurokoa izan dela aipatu dute. Jarduera hauek, Bermeoko udalaren helmugarako jasangarritasun turistikoko planean daudela adierazi dute, 2023 urtean egindako plana, Bermeo helmuga ekoturistikoa izatea nahi dute, bertako natura eta kultura ondarea zaindu nahi dute, eta balioetsi ere. Berreskuratze, eraldatze eta erresilientzia planaren barruan Europar Batasuneko funtsek finantzatuta dutena Next Generation delakoan. Diru laguntzen programaren baitan kokatzen dira hauek eta Eusko Jaurlaritzaren turismo, merkataritza eta kontsumoaren sailaren eskutik datozela aipatu dute. Jarduketa hauei esker eraikinak gutxienez B energia etiketa lortuko duela esan dute eta aurreikuspenen arabera amailara iritsi daitekela. Hori guztia, 0,5 bis etiketan jasotako betekizunen arabera egingo dela aipatu dute Bermeko udaletik, eta aldi berean, turismo bulegoaren digitalizazioaren lehen faseari ekingo zaiola, bisitariei zerbitzu hobea eskaintzeko baliabide teknologiko berritzaileak erabiliz. Lan hauetarako aurrekontua, 9.988,23 eurokoa dela aipatu dute, eta kostuaren 100% jasoko dela funts berdinetatik. Bestalde, bigarren fase batean, beste diru laguntza lerro batzuen bidez, eraikineko klimatizazio sistema berrituko dela aipatu dute Bermeko udaletik, fase honetan eraginkortasun oso handiko hidrotermia sistema bat ezarriko dela aipatu dute, eta obrak iraun bitartean turismo bulegoak Beko Portalen zerbitzu eskainiko duela azpimarratu dute. Beko Portalen eskaintzen den aurrentzako zerbitzuak gizarte eta kultura etxeko lehenengo solairura mugituko dela esanez. Udaletik eragozpenak parkatzea eskatu dute.